Bueno, bai, hasi gendun, bereziki, itxietan jendia zeona, erteteko, eta lehenengotik pentsatzen gendun, boluntarioak nola izingote ginean, eta, azkenean gertatu da, voluntario gehiago gaudela, jendia baino. Igual pandemiak eragina izin du, porque jendia bildurrare bai, eta, izin die ibilaldiak, bakutsak, eozein etortzia zion. Bate motxai nahi baldi mau, gelditze ginean jende horiekin, bestia Luzioa nahi baldi mazuen, eitezun Luzioa. Jendiek aldun arabea. Eta oso gustora ibilegian, gero bukaera beti pintxua egon da. Eta horrek postu iteu jendia. Eta oso ondo jun da, bai, jende gutxi. Etxetako jendia gehiago etortzia nahi gendun. Eta gero egia da, pandemian garaia da nola izin den, bi egoitzetakoak inen nahi gendun jendia ateatzia, baina ezin izin du, haiek artetek ez du izen. Eta urrungo kursoako hori bainintzei joen eta ateatzeitu noieke, eta pixka gehiago, animatzen baita ere, etxetan dauden jendia. Egitasmoa iritsi zait oso ona, porque zestua baten, herri txiki baten, olako gauzak garrantzia niretzako handia daka. Eta gainetik parte hartzen dut aldeten guztietan. Eta oso ondo pasatzen dut, eta guzti dut egiten zen. Gimnasiare oso ona da. Gu adin honetan oso importantia ere eta garrantzi handia dauka. Bukaera emango jau, zestoa osasuntzu programa honetan, ekainan 16an, ibilaldi bat ingo deu, Urkulura, Arretxabaleta, eta gero joango gara Oñatira. Oñatin Bazkaldu, eta ondoren unibertsitatea ikusiko dugu. Hori egin nahi dunak, izen eman berko hemen bai telefonoz edo kiroldegira etorrita, eta 25 euron truke. Horrekin bukera emango jau. Aurrea begira ikusiko dugu, balorazio ona izen dugu, zer egingo du urrungo urtean. Hortarako bilduko gara hil honen bukaeran. Animatu da nahi parte hartzen.